Eguerdion lagunok, ongi etorri txorienera, beste astebete du aurretik, eta hemen, Patricia Bitelita Zigor Iturrieta, prest lanerako. Hori da, beste behin. Bai, astelen gozoa ditugu gaurkoan, eta astelenetan bakizu hemendik aurrera, beti izango ditugu postreak, eta ni lehen ingo dizuena dana, horako zerbait berezia, izango da bizkotxo integral bat, pesto gozo gainean. Pesto bat? Pesto bat inberdut gozoa, eta pestoan osai guztia dauzkagu bat aldatuta. Menda pesto bat izango da, ez da albaka gara izango, baina beste dana gazta, pinazia, baratxuria, olioa, azukrea. Bueno, bale. Sasi pesto bat izango da, baina, zerbait ikutu berezi bat emango dugu bizkotxo integral honi, zetanok inoiz erabili dugu irin integrala, eta ez dakigu nola irten bidea eman, gaur erakutziko dizugu nola egin bizkotxo xamur eta gozo bat horrekin. Eta hau izango da nire eskaintza. Berorrek zein du, Patricia? Nik egingot olata eta txokolate kremakin, txokolate tarta azkar. Olatako hostillak mesatan ematen horrekin? Lehen ematen zabiesenak, gainera, okindegira jo nintzen, horrek erostera, da zerostan, tarta inbiozu, ez da? Hanik, bai, zela dakizu. Ezaguna da. Ezaguna omen da, nik enauen ezagutzen, baina omen da. Bueno, az gaitezen lanean, eta horrela prestatuko du gure lehen bizkotxoa. Ura, azukrea eta limoia zela lapiko batean jarri, irekin aldi bat eman, eta patxarra botako diogu, eta hori gordingo du, almibar bat izango da. Bestaldetik, gorringoak azukrearen erdiarekin arrotzen jarriko ditugu. Zuringoak beste azukrearen erdian beste gopor batean arrotu, gero biak nahaztu, eta hau irin integralarekin nahasi ondoren, laberatu ingo dugu 200 gradutan 8 bat minutu. Atera eta gorde. Pesto egiteko, motrailuan baratxuria, menda hostoak eta gatz pixka jarriko dugu azukrearekin bat eta nahazten hasiko gara. Jarraian pinazia botako ditugu, hauek ere eotu, gero gazta, ondo eotu dena eta ekilore olioarekin bukatuko du. Tarta muntatzeko, oinarrian, pestoa jarriko dugu, bizkotxoa mozkortuta gainean, gero masusta batzu jarriko ditugu horren gainean, eta bukatzeko marmelada pixka bat. Eta masusta beharren mugurdiak igual. Hori da, mugurdia, bai, eske berez, errezeta, bitu, Patri kontatu dut. Atzo, naita, urkeola joan ginen bizikletan da toki bat, oraindik masusta desente daudela eta handia gainea. Eta bizikleta joan ginen da, Juanane motxila eraman zuen. Juanan honeko motxila sartuko ditugu, ez dakize behar ditu bi errezeta bat. Joan ginen, eta gu bizikletan ordubete gehiago ibili ondoren, bere iritsi zen, masusta marmelada bat. Eta inungo zurik erabili gabe... Teknika barri bat. Bai, eta Juananen motxila joan behar izan zen garbi gaiura. Hori azurreko jakada bat erabili da, hori, marmelada espres. Hor, etxe inguruan bauzkate kontrolauta holan, sasia batzuk eta baina ja arek danak erretat, eta ez da ere, baina urkiolako horiek badaude. Bueno, almibar bat itxeko, neurri berdina, 100 eta 100 azukria. Almibarra beti, neurri berdinan bat eta bestea. Honek, irakinaldi bat emango du, eta mozkortzeko hau erabiltzen da. Izango bazan, merenge batero egiteko, denbora gehiago izango genuke, eta baina holako baterako, eta gero, zaporea emateko, vainilla, kanela, laranja sala, limoia sala, zuek eskura daukazuena, ero gustoko duzuena. Hemen ezin die txorienen errazte da egin koktelanak, ez da, alkolakin. Egin bai, baina eran ez. Igual ingo itxuko, eske ontsa indosuna albi barra lehen honen ikusi nagoen, erresta bat oso goxua, japonetik, japoneko bidixo baten ikusi nagoen, eta da, te berdearekin koktel bat. Orduan itxen zaudien, infusio bat te berdearekin, gero te berdea urotzetan, gero te berdea almibarrean bebai, eta hori dana itxen zaudien gero, arrautz zuringo batekin, eta alkola purtxo batekin, nahasi, eta te berde koktela zan. Eta itxura bintzat hona zauen te berde pila bat erosio da esan dut. Itxuel txorina ekarrikot, baina gero, edango dago gure lankidiek. Hori da, bai, egin alditxu. Hor, badaude hainbat eta hainbat liburu errezet. Ni badukat bat, non azkenengo ez dakit, 8 orrialdea gero koktelak dira. Holako kombinatuak eta koktel bereziak eta nien aiz bat ere salea. Ez, nik usaten jaz. Ez koktel salea, holako... Kalimotxoa da, hau da, koktelik onena. Bai, nik hartzen duan kombinatu bakarra hoxe da, bestiak oso fuerte egiten zaizkit. Eta eskatzen badut, inoiz lagunekin da,
holako gintonik bat hartuko zu, baina niri, esaten, olain. Infantilla. Hori da, oso alkohol gutxirek mesedez. Bai, nik be infantilla eskatzen dut. Bueno, gaur esabiz koktel munduan, gabiz bizkotxuekin. Ipar Euskal Herrian bizkotx, eta ona hemen, gaurko julenen lehenengo txistea, ez da bizkorra delako. Da, hau dator latineko esaratik biz koktus, hau da, bi aldiz egosita. Ordua, horti dator bizkotxuaren etimologia, eta hori da lehen, marinelek eramaten zabierako olako opil batzuk egin ja, irina eta arrautzakin jateko. Eta bi aldiz egosten zabien horrek ez hartzitzeko gero. Eta orduan, hortik dator... Ondo lehorrak. Hori da, ondo lehorrak, ondo egositxak. Eta, gero ja aldatzen joen ziren, horrek, omen ziren gero ezin ziela jan. Segitxuan lehorra geratzen ziren, eta, jateko jangaitzak esan bezago. Aukera bat zego, guk indako almibarrean busti. Nik oin azkenean ja kanpoan, ez dut nahi. Nik nahi dut, almibarra potente izatea. Etxean izan ezkero aurrak ero bizkotxo egin behar duzue, sartu hor patxarra, ni patxarra bota diot, rona ero nahi duzuena, baina euki irakiten hor pixkat, lurruntzeko, alkohol guzti ez da desegingo, baina, nik kasu honetan, bai nahi dut pixkat izatea hor patxarraren indarra, gero jaten dugunean, eta hau utziko du hor, ostutzen, gero moskortzeko izango da. Honek, marinelek itxen zabien moskortu ardagoakin. Sagardua 3 litro egunean zeuskaten itxasontzian aukera erateko. Hori idatzi eta zeukaten zenbat litro alzien, eta, hori zan aukera bakarra, zerbait edangarri edateko itxasontzian. Kontutan izan, orduan sagardoak lanean antope egun guztian, ez dakit 3 litro hainbeste zien izango. Azukrearen erdia, 50 gramo zuringoekin. Hainbeste ez ziela izango. Nahi dut esan, jakintzazu orduan graduazio zagardoana zenbateko izango zen, eta egun guztian lanean ari zarela, izerdi patzetan eta ez da izer, orduan, ez dakit, nahi dut esan, Euskaldunak horregatik iristen ziren toki urrutietara, orduan, zerbait izango du. Bizkotxo mota asko dauz. Dauz txokolateskuak, jogurteskuak, limoianak, laranjanak, dauz bizkotxo pila bat, lehorrauak, apurtxo bat trinku hauak. Oindala aste bat zigorrek egin zauen, zaitzen zen, bika? Bika mantekaida. Bika mantekaida, egin zauela Galiziakoa oso goxua. Eta gaur egun modan jarri die, mug cake famatu batzuk. Hori zein da? Alabak eskatu dit eiteko ez dakiz zer, dala da? Mug cake. Gogoratuko nahi, eta zer da hori mug cake? Mug cake da bizkotxuan prestakuntza bardina, baina tasa baten, eta mikrobin labean eitzen da minutu baten. Nik probaditxu danak ez dauz bape goxuak. Ez da, lehorrak geratzen die, gaina normalean, ez pauzu neurri ondo egin gainezka egiten dute, mikrobin labea zikinduko duzue, aukeran betiko bizkotxu intzazue. Etxekua. Eta hori bai, horretako, hemen zuek etxean bizkotxo egiten duzunean, arrotzen duzue, arrautza osoa, hori izaten da klasikoa. Xamurragoa, eta guk hemen altzagarririk ez digu gehituko honi. Orduan, xamurragoa geratzen da, alde batetik gorringoak altzatzen baitugu, eta zuringoa bestetik, merenge bat ingo dugu, gero bi hoien hasiko ditugu, eta gero irina, baina altzagarririk ez du eramango, Eta kusiko zu ez, xamurra geratzen den bizkotxoa. Eta bentsa daukau musika, standa, baina bitartean nik ondako zuet zein dan nire bizkotxo gustokuena, da laranja bizkotxoa. Asalda guzti iten dena hori osoa. Asalda laranja oso bat, holan, birrintzen dana bizkotxua itxeko. Hori nire gustokuena jateko, baina ikusteko, gustatzen jat batzuk, ematen dauela zebra bat, holan, igoten diela, ore iluna eta ore argisola nazita. Bai, ore marmolatua direnak horiek, Ikusteko horrek ikusgarritzak. Baina, egia nik gehien gustatzen zaiana, almendra duna da, arbendolekin indakoa, ze hori da niretzako xamurrena, ez duzuna behar almibarrik, eskafesnerik ero hartzeko dira, diagolan pixkat ezeak, esan dezagun, baina benetan zapore aldetik eta zoragarriak dira, eta oso goxua, behitu gaina, uste eta almendra agian ingo dute, zerbait egin behar dut. Bai, makarroiak ingo ditu. Behitu. Makagon. Makagon. Ea ondo atetzen, behin txorien egin dituen, eta ezien oso ondo atea. Oingoan,
Ondo ateako dira, baina... Koloretakoak? Koloretakoak, baina? Ez, kolore bakarra, koloretakoak ez. Ez, izango dira almendrana, baina limoiarekin kombinatuta, kombinazio hori. Almendra eta limoia zoragarria da. Nik uste eskandalo neko atala doala. Atzeko merengea nola doan, ikusiko dugu. Ai, mesedez. Hala. Xile, neiko indozu, bale, ondo. Zelako pakia. Bai, egia esan... Ez da horren, hau nola da hori... Gero esaten da, kosinatziak erlaxatzen zaitu... Nola dira hori, Patri? Soinu zuria, gero hori... Hau ez zuria? Hau ez da, hau ez. Hori lehor gaioarena ere ez da... Kampaiana, bebai? Kampaiana, segun ze kampai, badode kampai batzuk. Ni kampaiana entzut, txurixa dela da ume batzu itxiotza da lokartzia. Bai? Bai, kanpaia jarri da, ez dakit. Hor dauz, argi dagoena da, bizkotxo bat gabizla eitzen, aipatu ditugu gure holan bizkotxo gustokuenak eta COVID garaian zenbat bizkotxo inzien? Asko. Bizkotxoak eta ogixak, argi dagoena da, legamia agortuta zauela, denda danatan. Kontu da, no jarraitzen du hortan? Jarraitzen du jendeak egiten bizkotxoak eta ogia lehen bezala? Ez dakit. Hor egia da, zenbat eta lagunei, indot ogi bat, eta oinik hasi dut ogia, eta erositu, nik esauten, olako gaiuak erosi zituztenak, aurea hobeto egiteko eta ez da izaten, da, egiten duzu ogia, eta ez. Ontxe bigarren eskuko plataformatan saltzen da. Bai. Ia da, esageratu izan zala, Batxean ginen, eta Patri denbora zeukan jendeak eta hoxe, Eta gisa da, politxa dela, erlaxatzen doztula, eta hori, gozua jan behar badozu. Baina antza, bizkotxoak oso ondo zituzten ingo, zetene komunean bukatzen zuten, ze komuniko papel guztiari bukatu zen. Orduan zerbait gaizki egiten zuten. Bueno. Hori ez gaitezen hortik joan. Baina egia da, hor zer gertatu zen. Zenbat, komuniko papera bukatzen izan zen zerbait zuten. Zer lehetxe, ostra. Bai, jendea ikusten zinon... Ni, bertan beste auzo baten bizi nintzen da, supermerkatu pilo bat zauzen inguruan, eta nik aurkitzen da, baina interneten ikusten da, jendea zoratu izan. Zoratu. Bueno, irin integrala, normalean, bakizue, olakoetan, bizkotxoetan beti komeni dela baetzea, ez? Baetu egin behar dugu, hemen finago eta gero ondo zabaltzeko. Kasu honetan, integrala dan ez du baetu naiz, baetzen badugu, hemen dauden hasiero azal zatiak eta danak kendingo ditu. Orduan, beri hortan, hartu eta hain poliki, eta neurri ikustuzu oso irin gutxi daukala, azkenean nahi duguna da, izango oso bizkotxoa harina. Oso harina eta... Oso airetsua, Oso airetsua eta aire guztia sartu indiogu, ez diogu inungo altzagarreirik sartu honi. Orduan honek jartzen dugu neurrian hor gatuko da, ez digu gora ingo. Baina... Osasuntxua bai, ez? Dauzka, arrautzan proteinak, irina integrala eta gaina gutxi. Azukrea beste horren beste bota, 1 gramo euskal guztian, eta bera zemat lortuko duen. Eta hori bai, labea piztuta 200 gradutara, eta holako erretillo batean jarriko dugoin. Eta nahi duguna, gero, holako lauki luze batzuk aterako ditugu, moztuta. Eta orduan ningo duguna da, labeko papela holako, labeko erretillo batean jarri. Eta labera, hoxe, 8 minutu 200 gradutara. Oso ondo. Eta, bizkotxoak, lehen esan dugun bezala, dauzkiete bi egosketa. Eta zuk gaur erabili oso... Bi egosketa, hori esaten, gaur egun bi egosketa. Jatorria. Bale. Jatorria, nahi nauen lotu, beste urrengoko gaiarekin. Oso ondo, esan. Eta zuk gaur erabili oso parmako gaztak, dauzka bi irekin aldi. Bai. Parmako gazta zigorrek erabili bidau, gero saltza bat etxeko bizkotxuan dako, egin bidau olako pesto gozo bat. Eta sasi pesto bat. Eta, parmesano edo parmako gazta erabili bidau, azkenean Parmako hiri italiarrean dauka jatorrixa, eta hortik datorkio bere izena, ez? Hau itzen da behi esne gordinakin, eta bi irekin aldi ematen jako, eta gero ontzen usten da urte baten. Orduan, jatorri izendapena aukitzeko, izan bida beixak daukie bakarrik bi onartuta. Behi arrazak? Hori da, bai. Bata da Regina gorria, eta beste da Frisona. Baina Frisonak emoten da esne bikoitza. Hau da, askoz produktiboagoa da. Orduan, baserri txarraskok eta ekoizle asko da bize
frisona erabiltzen, baina ondiokan badauz batzuk, berez bertako erabiltzen dauena, ez dauena nahi da, arrasa hori galtzia, ez? Bai, esaten da, berez jatorrian, zala regina, nola esan duru? Regina ero, ez? Regina gorria, bai. Regina gorria dala jatorrian, horrekin iten zala, baina zuk esan dakoa, frisona askoz gehiago ematen zuela ikusi zuten. Bai, emankorra bada. Eta orduan, horretara, baina, aldatu egin dira. Eta horan, bakitzu, kuriosidade bat Parmako gaztana, bakitzu soinua entzun aldala? Zelan soinua? Musika, baukala. Nola, eta zein musika? Profesionalek edo parmesanoan adituek daukiolako mailu txikitxo bat. Eta tok, horrekin jakiten da. Bai, gazta, holan, kolpiek emototzie gaztai, eta hor sortzen den soinuan arabera, eurak badakixe, gazta horrek imperfekzioak ditxun, edo ez, olako burbuiak, utxuneak, bai. Honi, tok batzuk emazai jo. Ala! Geratzeko dana, bera joateko. Labera, goitik eta betik, 200 gradu, 8 minutu, mango izkio honi. Gau zaratatxu gabiz, traka, pom. Klak, kiskos, prun. Bueno, orain, hasiko nahi, ni, bitu, a ber. Hau helduta da, bala, ematen du Parmako gazta honek, ez? Bai. Ondo helduta, ja. Helduta badau, bai. Bueno, baratxuria, a ber, egin zan batzuk esan, nola bota behar diolako gauzak oso bati baratxuria. Baratxuri punta botako diot, ze... Ostras, bai. Patri, punta bat. Punta txikitsu bat. Txikitsu bat. Azukrea eta gatz pixkat. Eta, esan dagoa, ezberdintasuna izango da, menda ostoak izango ditula. Albakarekin ere inaldugu gozoa, Albakari, baina, bueno, nikolako toke freskoago emateko, osto batzuk mendana botako izkiu, eta oin hasiko nahi hemen ehotzen, da txoriene, bueno, lurrunez beteko zaigu, ze azkenean albakak eta mendak eta olako osto badaukate, ez hori, ehotzen dituzunean, usai zoragarria, eta beraiek esaten dute, aldala, inbardala, olako motrailu batean, ze bestela beroa ez dala ostoendako, eta ez dala ona, eta orduan guk, tradizioari eutziz, usainonakin aukiko dugu, zaratakin geixau! Geratu zaituzte. Ez da usata, ebitu, hola ningo. Egixara. Holan bieda, ez, lehengo? Bueno, bietara, nik nahi dut holan hartu ondo zapaldu, eta holan jarraitxu. Zu, kontu kontari, Patri, zer dago gehiago? Gaur, pesto bat emidugu, pestua normalian da saltza gazi bat, italiarra, erabiltzen dana normalian pastan dako, hemen txorienen, pila bat egin ditugu, gainera tradizionala albakakin eta pinaziekin da, baina egin ditugu, beste frutu lehorrekin merkiagoa izateko, pinaziak azkenean garesti xamar dauz. Egin ditugu bai, beste osto batzuk erabiltzeko. Adibidez, azenarioen ostuak, honek beti bota egiten dienak, zuk azenarioak, baukatzu poltzan erostekuak, edo bestela, naturalian edo, bere ostuekin. Osto horre bai, aprobetxaleike pestoa itxeko. Espinaka batzuk zia zerbak, zerban horrixa berdiak, edo ze gauza. Orduan, pestuak inditzugu gorrixa, bai, pesto gorria. Pila bat, gaurkuan, lehengo aldiz, pesto gozoa. Orduan, albakan ordez, menda joango da, eta gero, eramango dau, azukrea, ez? Hori izango da holan desberdintasuna. Eta baita aldeatzen da, normalean oliba olioa erabiltzen da ukazu hontan, ekilore olioa erabiliko duz, ez dugu nahi holan sapore fuerti holan, ez? Eta menda erabiliko zuen hontan, aipatzia azkenean ona dela digestiorako, arnaz hartzeko bai, ez? Honai beti medikamentuak, karameluak eta honak beti menda saporia daukienak, infekzioak eta sendatzeko bai balixo dau, eta da antioxidatzaile oso handixa, ez? Gainera, erlaxatzen zaitu, ni sentitzen az, usain honekin. Bai, ez? Lokartu gabe, Bai, eta horregatxe gainera... Jonen handik urrun, no. Eta alarri, erlaxatzen zaigu hor. Kaskokin guri haitzen gixako. Sartu jozor zarata, ez da lokartuko. Eta hori, gomendatzen daue batez be, ohera joan baino lehen, olako infusio bat hartzia, eta, kostaten bagatzua erlaxatzia, edo lo itxia, olako menda usaina igual, almohadai botatia, edo olako infusio bat hartzia eta holan, zure gorputzai bebai itxotzala, erlaxatzea. Ez dakit hori placebo kontua izango dan, ez? Igual zuk sinistu dezulako edo, ez dakit ze puntutara nio, eraginkorra izango dan. Insomnioa baldin baukazu, baina, erlaxatzen zaitula, argi dago. Nik beti esaten da bitu. Zerbait zuri funtzionatzen maizu, intzazu naiz eta jende guztiaz hori, tontakeri, nola zien horre pulsera horiek, bibola zienak? Eltsuendako. Ez,
Energian dako edo. Energian dako, eta ni neukan lagun bat, lehen lokartzeko beti pastilla hartzen zuela. Hori jarri zuen eta esan zuen, ostra, horrek pastilla kendu izituen. Ni berdizai bere burua, suposatzen du bere burua izango zala. Baina lortu bat zuen horrekin. Egunero gauean loiteko pastilla kentzea, jarri hori da munduko gauzarik onena. Eta batzu izatez, bizkarreko minak eta horretzako oso ona zala. Kentzen bai, edo espaduka zuertik aurrean minek, seguro funtzionatzen du. Jarri zu pulseria. Bueno, menda, oso omen da, eltzuak eta usatzeko, baina aldiz, erliak erakartzeko. Bueno, erliak ini ondo konputzen. Bueno, bikoteai. Ez dakite, Iasko dudan kontuatu zen, ziztein zioten, kristonare reakzioen zion, eta esan zion medikoa, bai, antzan ikusten denez, berriro ematen badiote, medikuera juteko zeituan, ze izan aldala alergia diola. Bai, erlei, eta oin beti ikusten duen erle bat, jartzen da, Maialen, utzi oso, berak ez dizu, espai oso eserreiten, berak ez dizu egingo. Jane, esto ez da apikau sekula, baina kristoneko bilurra mato ez beti entzun izan da, inbeste minitzen da bela? Bai, nahiko mingarria da, baina, bueno, badakizu erabiltzen dela baita osasunerako, eta erleen ziztadak Argentinan osoikoa da, pozoia erabiltzen dute, ja, hartute injekzio moduan minentzako, eta. Bai? Bai, oso, eta ohitura handia daukate, eta horrekin tratatzeko jendearen, muskuluetako minak, eta. Bakizue, erakarri nahi badozue erliak eta jarri hor balkoien edo lehiuen. Menda purtxo bat, eta etorriko jatzu. Intsektu polinizatzaileak, duren artean. Erliak. Eta menda ez da infusio bakarra, guk infusio pila bat hartzen ditugu. Adibidez, asunan abe bai, holan infusio bat igual ez dala hain ohikua, baina hartzen dala. Asunakin zigorrek hemen egin zauen kreme bat. Txoren initu krema eta tortilla. Bai. Holan, arrautze galdarrestatuak egin zauen krema joan zen urtean, kremia be bai, eite benaieran eskuragarri badukatzu, eta jateko nik lehenengo aldiz txorienen egin nauen, beti ezagutu izan ditut, askura eta... Horrekin erlazionatu izan dituz, Bai, azala narritatzen da bielako, baina infusioetan be ez dut hartu sekula. Zuk? Nik infusioan ez, nik tortillan bai, eta hortan, tortillan da purean, kuiatxoekin oso osoa. Bueno, hemen daukat nire anaian, hau bai da, masustan, marmelada, eta hau gero gainetik mugurdiak margotzeko erabiliko. Orduan, hemendik almibarran koiarraka batzuk hartuko ditugu. Eta arindu ingo du gure, esango dana hori margotzeko, egin genduen lehengunean sagar jalea bat, bakasu hontan be, berdina, arindu ingo dugu, eta honekin gero ingo ditu margotu. Inbertuko falta ziguna da hori, labeko ateratzea eta gero ja gure postre hau montatzen hastea besterik ez zaigu falta. Orduan, honi, ezerrez, 2 minutu besterik zaizkio falta, 2 minutu barru emitxego, Lagunok, txorineko klasiko handiak beti bezala jarraitzen dute, eta lehen bukatu donean, oin ikusi dut bizkotxo eta aiba, sesamo hasiak ikusi ditutor, eta aztu inzaizkit. Orduan berriro behar izan dugu beste bat berdina. Gorringoak azukrarekin eta sesamo hasiekin arrotu ditugu, gero, zuringoa bestaldetik nasi irina, beste 10 minutu, ostu, eta gure lantaldea dago, zuentzako segundu bat izan dena, guretzako izan da hemen, ordu beteke kontua. Ondo aprobetxau da. Bai. Ondo aprobetxau da, ondo aprobetxauko da. Bueno, espero. Eta hemen ikusten dira, sesamo hasitxo batzuk badauzkala. Orduan, oin asmoa da, honekin gero, inalduzue baita olako biri hartu, ez negainakin kremarekin bete, eta buelta batzuk eman, da olako ijitu besoa ditzen zan alen, gaur egun ezin holan ez dala ditzen. Biribilkia. Eta nahi duzuena, baina guk ingo ditu holan, karratuak ingo ditut, izkina beti ez direla botatzen, gero hau ejan ingo ditugu. Gero sopa batzutan noan kafiekin. Ni sopa salia nintzen gaietak egiten dituen sopak. Nien hasi izan oso salia. Eta ogiakin? Ogiana? Ez, ni kafia holaxe. Lehen, hau, kakao hautzakin, kakao edariakin. Bai, gustatzen gaten gaietak eta txokolate krema. Hori umetan, ja. Bai? Eta, oin? Umetan, joan zan urtean. Ume! Ez dut hartzen. Ez dakot itxureri. Kafia hartzen dut nien, kafia. Kafesnia.
Ze ona. Eta listo. Bueno, bizkotxoa, orduan esan dagoa, oin ningo guna da, oinarrean, pesto, gozo, pizkat jarriko dugu, ze ona. eta gero, jungo naiz, bizkotxoa jartzen, moskortzen bizkotxoa ondo, eta ero, mugurdia gainean jarri, eta, bueno, itxura ematen honi, Eta hau, segurolako, ustakitz, kafe batekin, infusio batekin, akaso? Baita ere, noski. Bai, bakitzu, estatu mailan zenbat infusio hartzen dian urtero? Euskal Herrian zenbat? Gainera, urtero, haunditzen doia zifra, ez? Eta Espainian. infusioak? Espainian. Milioi infusio urtero. 1 milioi, bai, Eta... Claro, baina horri igual alderatu beharko zen, astakari bada. Bai. Zema kafe hartuko diogune. Kafiak pentsatzen dut izango diela, laukoitza. Claro. Kafiana... Baina infusiok zenbat igo diren, ez? Bai, igo die pila bat, eta egisa da, onura pila bat dauzkiela, baina ondo jakin bidiela prestatzen. Ez dagoela edo ze gauzak balixo. Segisa da, infusioak beti hartu diela, osasuntxu, ez onurak dauzki, ez azkenean belarra di eta... Baina, karo, hartzen baituzu horre poltzak, datozenak, ez dakize belar, ez dakizen bat aroma, kimiko eta horrek ez dagoela balixo. Orduan, ona hemen, gomendio batzuk. Infusio onak. Infusio onak hartzeko. Lehenengo infusioa ona izan bidala. Azkenean ekologikoan, ez? Ez dakit osasunerako sabiz hartzen, horrek dauzka olio esentzialak, belarrak, bero onurak, orduan, ekologikoan hasten bada, askoz beto. Gero, infusioa ezin da erre. Hau da, batzuk itxen daue, ura irekin, infusioa hor sartu da, ez. Ura egon bida, 80 gradutan asko jota. 80an gomendatzen dago da, urak ez dau irekin bier, edo infusioak bat ez dau irekin bier. Urak aldau irekin, eta gero, temperatura baxuaua aukitzen dagoenean, hor infusioa jarri. Eta gero, infusioa jartzen bozue, bai belarrian, bai poltzan, bai zuek nahi duzuen formatuan, 2 minutu, 3 asko jota. Egon behar doan, pausa? Bestela hartzen dauk zapore gehiago, mingotza, eta arrain salda esan gauenean moruan. Gomidala, bere denboria. Eta jendeak ikuste duzu, ez dakit, horre te berdean poltzatxua, edo mendan poltzatxua hor, ukitzen dau, pila bat denbora. Eta hori ez da komeni. Besta, eta gero, tapa jartzia bebai. Infusio itxen duzun bakoitzean, azkenean belarrak olio esentzialak ditzu, ez? Eta tapa jartzea ona da, ero ez? Tapa jartzea ona da. Tapa jarri da, azkenean horrek lurruntzeko eta bertan geratzeko. Bueno, Patri, zuk esan dako hau da ero, datorren urtean, estadistika jetxiko da pila bat, ez esango, hori, lan guzti hori hartu behar aldut infusio itxeko, termometroak. Bueno, egia da, guk, genukan lagun bat egiten zitula, kafea, benetako kafea. Hau zan, ehotzen zuen, dana pixatzen zuen, zenbat urjun behar zan, neurtuta kafe horretan, momentuan ehotuta eta ez da izer, temperatura, termometroak hartzen, da, etxe kafe bat hartzeko, goiz erdia behar dut. Hori igertzen da, ointxe oso modan dauz, onaik espezialitateko kafeak eta Bilbon, Donosti niri handixetan batez bepila bat dauz. Eta, kafe esonia kobratzen dutzu, 3,54 eurotan. Baina, ze ona? Ze ona, oso goxua, eta kafea oso kalitatezkoa da, eta gero, hori, denboriakin, pixuakin, ez dakiz ze ondo prentxatua, da, ez dakiz zeremoliala ematen dau. Bai, baina, eta gero jende askori, agian, espero dute, tabernako olako kafe, potente bat, kiribilak ite izkizutela horre betilek, eta ez, oso suabea dira, infusio bat dalako. Orduan, batzuei esango dute, hortako erremeste denboralako kafe bat, esan da, lapikoko kafe ematen du dela. Bueno, hola behar du berez. Bueno, ikusi duzue, moskortu dut, pixkat, ondo guzti bizkotxoa, gero, gainean jarri izkiogu mugurdiak, berez, masustakin nahi nuenein, kasu honetan, eta gero, marmelada, lehen almibarrakin lehundu oro findu duguna, gainetik pixka bat, eta, menda osto bat, nola ez, gainean apaintzeko, eta egizan horrela, txokolatia ematen dau, baina ez da txokolatia. Hau da, Aitor Iturrietak indako masusta marmelada, eta ekologikoa, etxekua, eta honekin gure gaurko lehenengo errezeta. Eta hau nik suposatzen dut, kafesne gabe ere, infusio gabe, infusio kontua dauzkagun ontan, jan aldala. Bizkotxua infusionatua doia bai horre moskortu da, ez? Bai.
Eta hau da, ez, gure eguneko fruta razioa. Egixa da, bilura naukala berakatzai. Ez. Ez da. Ez. Gehiago menda, Bai, oso freskua gainera, oso harina. Menda puntu bat dauka. Postrona. Patxarreztan abaritzen. Ez? Hone behar duena oin, hau osasuntxu egia dago. Osasuntxu egia. Behar dugu zerbait? Zara, nera batek esaten duena, Bai, postria. Postia gainera, ekarri hotzut omenaldi bat zinemaldiai. Zeba? Pasasan, eta ontsa ikusiko zu, sorpresa. Aurratu. Zuk esatzazu 100 gramo azukre, ez? Bai. Neriak dauzka, razioko 5 euro. Hau da, zinemaldiko omenaldia. Bai, maskorra da. Karo. Añaz, konturatu bitu, egon lehen, eta enuen ulertzen zer lan intuzun harremana zinemaldiarekin. Hoi izan. Eta okindegira joan nintzen nian egunean erosten, ez da, tarta hau inbiosu, ez da? Bera ja, jendeak egin du hau. Nik pentsatzen horrek, umien txokolatadatan eta itxen dara zedase oso askarra itxeko. Mitxo, nik hau ez dut esatzen, guk egiten dugu, izeko mildrenen horrekin egiten dugu trena. Eta oso politia gatzen da, eta kurpila dio netoneteak, beltzak, eta gero tximinia eta egiten digu, zigarrilloekin, eta oso goxua dana. Txokolatezko trena. Bai. Bueno, hau izango da, txokolatezko tarta askarra. Olata bakoitza txokolate kremakin igurtzi eta bata bestian gainean jarriko. Eta gero, azkenengo geruzan koloretako dekorazioa jarriko. Fruta, koko birrindua, edo txokolate gehiago. Bai. Bueno, baina, a ber, nahi dut esan, olako zerbait eitea, noizian behin. Oso noizian, eskerrak urteak behin betetzen dituguela bakarrik. Bueno... Bai, irulau seme alaba dauzkaten entzako, bueno, asuntoa ja okertzen hasten da. Zuretzako bezala, gero, bueno, nik hemen bi txokolate krema karri ditut, bat hau txokolate eta ur krema, eta beste txokolate txuria krema. Vale. Eta gero izango da, hori, apurtxo bat jarri. Bai, oza, geruza jun zabaltzen, geruzaka, eta gero beste bat gainean. Hori, eta hau saiatu bigara, edo koiara batekin, edo lako gauza batekin. Eta gero, txokolate kremakonek izaten dien, hotzak, xamarrak egotin dugu goxamarrak, hone mikrowin labian edo... Peldu ez, pixatero. Bai, peldu baina eze, 30 segundutxo, minututxo bat... Nik behin olako zerbait egin nuen, baina krepeekin. Hau da, krepeak hartu, eta orduan geratzen zen biguna, baina gero egia da, moztuten duzunean, geruza guztiak ikusten dira, eta hau, bueno, hau moztean ez dakit, gero, kurruskari dago. Orduan... Ez dakit igual... Oso praktikoa, ez dakit, baina, bueno, goxua seguro da, hola. Goxua eta jendean dako, ez dakit erreixa, baina ezkinean denbora badaukatzue, Hombre, hola, bai, baina honek relajatu itxen. Zu, osinak inindako infusio bat. Holako olatan bendi bat, noizian baina xamarra sartu, osinak, badakizu oso, bueno, zaporeak aldatzeko gogoan dauzkaguna, osapaian, ez? Txokolateari holako, buelta... dastatu berrona dagoen, ze hauek ere kalitateak eta kalitatea daude. Hori da. Eta horrela, bueno, pixkanaka, geruzaka, hemen, badago neurri bat zenbat geruza diren? Berez, 20 bat, pakete bat edo izaten da, baina, bueno... 20? Bai, baina azkenean bi oso kremia, Hombre, irulau poto, bai. Bai. Segun zein, bueno, badaude batzuk horrek... Haundixa badienak. Horre dira, estra direnak, baina bestela irulau poto olakoa behar dira gutxienez. Bai, bia dozu orduan, bueno, zure neurrixan arabera. Bueno, gaur kristautasunekin lotura handia daukan, bueno, osagai batekin gatozkizue, berez, ogi bat dala, ogia dala, eta pello nik enekiena da, mesan emoten zara, gero iskinak eta bestea sobratzen zana. Horre da, aingeru ogia. Nik hori eneokien, bello, hori, nik esan, nik guk hostillak beste modu batean jasotzen genitxun, eta normalean eskua zabal inda izaten ziren. Hori da, gaiztua sinelako. Pues, bueno, sin más, ni eneiz izan gaiztua, ni izan ez bihurria. Baina gaiztua naiz izan. Izan naiz bihurritxua. Hori, onartu barra daukat, bihurria izan naizela. Baina gaiztua ez. Orduan, bueno, bihurrik eriagatik normalien bronkatxo bat ero botatzen izute, baina, bueno, ero eperdikoren bat olan, bat egon bat jaso izan dugu, eta ziur, merezita, baina, bueno. Kontua da, bueno, esan. Ziur, olata batzuk egoten die, hori, apurtuta, ez azkenian honei, nahiko, bueno, fina die, eta apurtitzen die, baina ez kezkatu, gero...
Umeldu itxe ditugunean, bata bestian gainen ez da ikertzen. Eta hau antza lotiten atzeko izango da, hau itxatziko da. Gaina, honek badauka, joera hori, zure gerri bueltan itxatziko zaizu, eta betiko zurekin gatuko da. Betiko ez. Postrea egiten duzunean, maiteko zaitu beti zure atzetik hemen jungo da hemen. Zure zati bat bilakatuko da. Ze exageratua. Baina, a ber, nik hau holan ikusita, horren beste txokolaterekin eta hau, pusketa txiki bajateko izango da. Ez da izango holako horrelako bat hartu eta horrela, sandwicha izango zamoan haun jaten juteko. Bona, izu egongo da batean bat zibur bai. Hori ziur, hori beti daude. Bueno, kontua da, ez daukala, osagaian artean da, legamirik ez daukan ogi moduan definitzen da, horregatik ez da altzatzen. Oso lehorrak eta direnez, asko irauten dute, eta, bueno, Hego Ameriketan antza kalean eta ohitura handia daukate olakoa jateko, eta, bueno, hau, gero, antzeko izango da, izoskiekin da jaten dana, eta... Bai, ez? Horako barkiluak eta, ez? Barkiluan, eta, bueno, nik uste dut, ezberdin, hau neutro dugu izango da. Ezkenien honen zaporia, ez da, badauka azukrea, honek... Ez dakit zaporia dauka, baina anixa purtsu bat hartze dut. Ez dakit osagaien artean egongo da? Bat, sobra daukazu, bakarri bat? Bat, bai. Edo iskinatxo bat. Baina, hau lehen, makillatzen egon gaenean, Amaia makillajekoak esan zion, ni horre bakizu zer negu ematen zian, gehien, honek jaten zen ikunean da, hemen, hau zabaian goian itxasten zian, ematen zian ernegua, eta ezin ditut, ez tekusi ere. Aporea. Itxu bat, perfectu. Aporea. Bago, zinemaldia edo udaberria. Zaporra gehiago ez dagoa. Ez, gehiago ez. Horregatxi gabizonekin betzen. Bai, azukrea bai ikusten da, pixka bat daukala. Oso gutxi, baina bueno, ongarri hauekin azukrea neurrian izango du. Eta listo. Ongarri batekin, zuk ez dakit entzun duzun notizia. Hau da, la ostra da, Zein? Badakizu dagoela osagai bat azala ikustezin bilakatu alduena. Hori magia da? Ez, magia ez, hau da kimizefa. Bueno, honek Natxoen marka hori gorrizka direnak eta horren beste jaten direnak, marka hori ezaguna dana. Bai. Horrek kolorogarri bat erabiltzen du, eta horren izena da tratrazina. Bueno, ikerlariak ikusi dute tratrazina hau, arratoietan, hilerik gabe, hileak endu arratoiei, azalean emon, eta 5 minutura barruko giharrak eta ikusi egiten direla. Bai. A ber, honek badauka bere azalpen zientifikoa. Baina ikusi egiten dira, egiten ditu, ikustez, ez da azala, ez da desagertzen, azala ez da desagertzen. Baizik eta ikustezina. Baina, denbora baterako da edo irauten dago? Ez, denbora baterako. Eta, bueno, a ber, horrari dira behiratzen, norbaitek izan ezkero gaixotasun azalan azpian zerbait ikusteko horre tumoreren bat ero daukan, ikerlariak ari dira, hortik bideratu nahian eroi, baina esperimentuak eta egiten, eta hori, bitxartean suposatzen dut, noski, arratoiak, gero ez dakit izango diran tximuak eta egia da, hortan ere, animalik isajoak, ez? Baina, bueno. Lehenko gunean irakurri nauen notizia bat oso, pentsakatena oso politxa, ze hemen txorinen, behin baino gehixotan indogu berba, adimen artifizialari buruz, ez? Eta adimen artifiziala beti, lotuta, zutan edertean, txorrak erixekin. Normalean bai. Eta ontxe lortu dauela, bularreko minbizixa, sortu baino lehen, holan, aztertzeko modu adimen artifizialakin. Irakurri nuen, bai. Eta, pentsau jat, benetan gauza bat, beti adimen artifizialakin gabizela ez txartu beruetan, baina, beti olako, irudiak, eiteko fake newak, eiteko bideoak, betu, zientziarako bai, bauzka erabilpen... Esaten dute, hemendik urte batzu barru, ez dakit, uneko ez da izen bat langilea ez direla beharko, lanera hojateko, adimen artifizialarekin eta dena hengo dutela. Orduan, lanak etzeko bada, legune egipatzen nuen, anik, hori ez da izuk horregun gero eta banketxetan kutsasain askagu, autopistan ez dugu inorra aurkitzen kobratzen, oin dana ero da txartelarekin ero, supermerkatuetara joaten bagara ere, gero eta kutxetak jende gutxiago, gero ja norbera bakarri egiten du, eta, bizkenak ez da hit, etxean gatuko gara danak, holan zilborrek utzen, ez dakit ezagutuko dut, nik uste dut ez, a ber, bizi erdia gastatu dut, beste erdia falta zait. Beste erdian, auskalo, gauza pilateku zitu eta hau eta urta. Beste erdian jubilauko zara. Bai, jubilauko naz, baina gurotezan ikusiko ditu dela gauza pilat, ero ez, auskalo. 30 urte gazero jubilatu behar nani petzatzen. Bufa!
Bilartian hemen izango gara txorienen errezetak gora da errezetak bera. Eta, bueno, eskua garbitzu ditut, geixo garbitzu ditut, txokolate... Geixa hundia, ja, eske, hemen bi potezu zama, ja. 3 bat zabalduko, beteko itxugu lan geruza batzu geixau, eta bueltan izango gara, ja, tartia bukatuta. Ze sabiz? 12, ez emat geruza dauzkan. Ah. 12 inguru, gutxi gora gara. Bueno, berez errezetean 30 markaten zen, baina eske. Zera. Hemen soldatu dana gaztabi gabe nolako txokolate kreman. Ez, baina ala ere, 30 horrelako altura? Ez dakit, igual hainbeste... Gutxixo eman da? Baina, ala ere... Ala eta be, pila bat. Hemen txe, hori, gainetik, nahi dozuena. Fruta nahi dozu jarri, koko birrindua, galleta... Nik hemen, bihotzak, fideoak... Denak oso... Txokolate bolak. Oso maitagarriak eta oso gozoak. Hori da. Bueno, horixe, gero koloretako eta bai badauz. Eta, hau, ostra, nahi dut da, gero mosteko? Mosteko hori da, ze gu olako urtebetetze festetan da, normalen batzen gara, piku aurre eta holan. Eta hemendik olako bi inbarko non ituzke, eta betiko trenakin igual, bueno, a ber, probatingo dut, eta ea trena, ero honekin jarritzen dut. Ontxe joango gara mostera. Ia ba. Igual hau, gosten bagin ez? Bai, hau, egia da, ikusten dituzue argazkiak eta hor daudenak interneten, eta hor, nik uste dut hau ostu ingo dutela oskailuan sartu, gero lan txokolatea gogortu ingo da, eta oletak ere pixkate zetasun hartuko dute, eta ero mosteko garaian ere errexauek izango dira. Zago zazu platertxo bat eta holako pala bate. Hala, hande just. Baina holako zerbait ez, igual, unbelduta, segia da, brilloa daukatena da, hori gogortuta dagoela, holan argazkietan ikusten dana. Baina bitu, Bai, niko lizun ikusten da hau, Patri? Hombre, osasuntxuan itxura ez daukaz, ez da. Ezin du izan. Eta hemen gure, txokolate eta olata tarta. Hau da, txokolate tarta azkarra beba ditzen dako, baina azkarra azkenian... azkarra bada bizkotxe bat eitxia. Dara nahasi, labara... Baina labea piztu behar duzu, eta... Hau da bomba. Razioan ikusten da koiara bat, hemen, Hiene. Barrura. Hombre, zaporea, baki guzen daukan. Txokolate zaporea daukat, aurrena, bai. Ze sorpresa, Nuka esango, Nik azalorean zaporea izango zuen uste nuen da. Egisa da, biko hierakakin, bakutzula... Energia egun guztirako. Bueno. Hau, ez dakizen mendi igoteko lan zure lasterketa bate diteko. Bai, ero ez. Hortarako. Edo umia bazara, umiek energia aukia egun osorako. Hor itxatzi da gehatu zaidana. Bueno, honekin, astea asitzat ematen dugu. Bai. Bihar aste artea da. Aste osorako energia. Ni bihar, egaluzia nola konserban egin, erakutzi behar dizuet, ero ni nere teknika erakutziko dizuet. Bakoitza bere daukala, baina bueno, nik aurratzen dizuet hori. Nik bakaio basaltzan. Baina gaur, goiaz, honetaz dizuetan. Venga, beste basatia, venga, ba. Bihar arte. Agur.